afektiboa zertan ari gara hitz egiten. Ari gara hitz egiten pizkat konfiantzaz. Aur bateri, konfiantza ematen badiogu, segurtasuna balimadu, ba hortikan aurrera, segurtasun horretikan mundura aterako da. Gero ikusiko ditugu, baina baditugu berezko kuriosidadea eta berezkoa emozioa dela kuriosidadea eta interesa, eta emozioiek eramaten die mundua esagutzera. Eta hortikan sortzen da, balima dauka figura bat, benetan segurtasuna ematen diona, esploratuko du, eta beharra duenean voltatuko da berriro bere figurara edo bere helduaren gana. Orduan, afektiboa ematen da. Psikomotrizidan afektiboa ematen da, denbora guztian esploratzen ari dira, eta beharra balima dute konfiantzasko pertsonaren gana atortzen dira. Eskatzen dute, eta behar balima dute, eskatzen dute. Motorea, ere importantea da, aurrak motorea ni jartzen dut bi aldetan. Alde batetik mugimendu askea eta librea, eta gero ere bai, lasai eta tranquil egotearen ahalmena. Zegia da, mugimendua oso importantea da, tono altuak oso importantea da, saltuak eta jauziak eta jedenak oso importantea dira, zen hor alduntu egiten gara, konturatzen garen enean alditugula retoak gainditu, gura autoestima igotzen da, eta aldundu egiten gara, baina ere oso importantea tono bajoan egotea, lasai egotea, tono gure gorputza lasai, eta lasaitasunaren alderik txikiena da, abandonoa, ez? Alizatea zenbaitetan, nik ustean ere gorputza lasai, konfidantza osoz, bestearengan. Orduan, garapen motorea ere horre ematen da.